A ber, Gabon, arratsalde on. A ber, partidua nola ikusi duan, galderari erantzunez, nik uste dut lehenengo zatian ez dakit jaun da jabe, baina bera baino desentez gehiago izan gara jokuan, eta aukeretan ere bai, zergatik gertatu daiteke jokuan gehiago izatea baina aukeretan ere ez, ezta? Eta hau da gauza bat, sarri ari zaiguna pasatzen, eta batez ere hemen Urritxan. Hau da, lehenengo zatian lau aukera eduki eta bosgarrena behar dugu gola sartzeko, ezta? Orduan, lau bost aukera behar dituzunean gola sartzeko eta ez duzunean sartzen, gertatu daitekeena gertatu da, eta momentu horretan gaude. Uste dut dauka sentsazioa Urritxen azkenengo lau bost partidutan hiru atezainek kriston geldiketak egin dituztela, goletakoak, puntutakoak, eta gaur lehenengo zatia hori izan da, ezta? Joku oso ona, aukera asko, eta ez dugu sartu, ezta? Eta uste dut bigarrengo zatian jokua orekatu egin da pixkat orekatu egin da, beraiek hobeto ajustatu dute, gure Beñaten irteera, Beñatekin egin dugun irteera, beraiek hobeto ajustatu dute, eta hor, pixkat puskatzen hasi gara, batez ere eskuin hegalean. Puskatzea zen irabaztera jotearen enpeñoarekin, baina hor sartu dizkigute bi transizio, heldu diogu, eta berriro ere zelaia bestaldera giratu dugunean, begira, bandara begira nengoen, aldaketak pentsatzeko, atezaina zaukan baloia nire aurrean gure atetik 80 metrotara, eta pim pum, eta gola izan da, ezta? Da hor gertatu da, beste gauza bat, ez da? Nik uste dut ja golen analisia eginda daukat, sartu eta jaso ditugun golen analisia eginda daukat, eta defizit bat daukagu. Eta gaur ere gertatu da, ezta? Goles desde la frontal, a media distancia, ezta? Uste dut bakarra sartu dugula, zerak sartu zuen, Eliasek sartu zuen Logroñon, eta jaso uste dut bost edo sei egin ditugula tiros desde la frontal, ezta? Eta beraiek ordura arte zelai erdia baloia kontrolpean zutela kasik ez dute pasatu, eta areara iritsi gabe zeuden, ezta? Baloia kontrolpean zutela. Eta hortik aurrera, bai, hortik aurrera, ba, nik uste dut, enpatearen bila joan gara, eta Juan Delgadok, ondo giratu du, bi hiru transizio montatu dizkigute, baina ekipoak egin duen partiduarekin harro, eduki du sentsazioa gaur bide berriko bat irekitzen genula, eskertu beharrean gaude, Urritxen ematen ari garena ematen da, gaur egon den sarrera nola animatu dituzten, eskerrak ematen ja, ez dakit zer esan ja, beraiei, baina hau horrela da, ezta? Momentu honetan, bost partidu etxean, bi gol uste dut alde, hiru edo lau kontra eta bi puntu, ezta? Ba, ratxa horretan gaude, dinamiken ratxa horretan gaude, ezta? Zer esango dizut, beraiek esango dute dinamika hau abenduan izan zutela, baina eske ikusi dizkiet Beasainen eta gaur partiduak eta 6 puntu eraman dituzte oso oso gutxirekin, ba, dinamiken kontua, ezta? Baina amaitzerako esan nahi dut gauza asko ikusi dudala positiboak, ez ni bakarrik, beste askok ere bai, eta horrekin gelditu behar dugula. Harro jokalarietaz, bide berri bat, irekitzen ari gareneko sentsazioa, gauza positibo asko eta horrekin, geldituko gara. Egin nezakeen orain hemen Mourinhoren irtera bat, zergatik ja, kokoteraino, gogorroraino nago, guk baloia izan, espulsatuak eta txartelak gure kontra izatea. Guk baloia dugunean. Izendatuko nituzke Mourinho bezala. Baina ja kokotoraino nago. Ze gainera horiek, gero hurrengo partiduan ere ezin dute jolastu. Eta nik uste dut ja neurriak hartzekoak direla, ezta? Esan diot epaileari eta laguntzaileari ere bai. Zu eta hango linearra zoriontzen zaituztet. Baina gure aldean egon da linearra ematen zuen akto militar batetara etorri dela. Ez akto deportibo batetara. Ya está bien, gorroraino nago. Guk baloia izan eta txartela guri. Zergaitik onegia garelako. Ez dugulako zirkurik egiten. No, Aitor, cuando se habla de dinámica, un poco el ejemplo que lo doy, ¿no? Se ha tocado bien, se dan ocasiones, se saca al portero y luego ellos, un tío que ha pegado un rebote, han anotado 0-1 y ahí con el punto. Gabón, buenas noches. Bueno, la valoración del partido, yo creo que la primera parte hemos dominado el juego y hemos demoniado. el marcador de las ocasiones, pero no hemos dominado el marcador, ¿no? Y no es la primera vez. Y no es la primera vez que necesitamos 5 ocasiones para meter la primera, ¿no? Tengo la sensación de que los porteros que vienen a Urritxe en los últimos 4 o 5 partidos, creo que 3 o 4 han hecho unas paradas tremendas a bocajarro. Me acuerdo el del Alavés, me acuerdo el de Alfaro, me acuerdo el de Mutilvera, el de hoy, paradas bajo la línea de gol y no entra ninguno, ¿no? Entonces, primera parte muy buena de juego, muy buena de ocasiones, no de resultado. En la segunda parte yo creo que ellos han ajustado un poco nuestra salida de tres mejor y se ha igualado y ha habido un momento en el que por el ímpetu de ir a ganar, que es positivo, nos han metido un par de transiciones y otra vez cuando el partido lo estábamos poniendo mirando hacia la portería de ellos, no con tantas ocasiones como en la primera parte, pues yo creo que en el primer tiro a puerta que han hecho desde la frontal, cuando no había llegado al área con ningún balón, cuando pocas veces han cruzado el medio campo con el balón controlado, pues ha venido el gol de ellos y a partir de ahí sí que nos hemos vuelto un poco locos y Delgado nos ha hecho girar 2 veces o 3 veces, transitándonos muy peligrosamente y aún así, pues del 90 al 93, por cierto, 3, pues hemos puesto 2 balones en el área que habían podido ser gol, incluso un remate de Chanel, ¿no? Entonces estamos en esa racha que los porteros rivales nos paran la de Dios, no metemos y luego nos falta, no sé, un poco pizca de suerte, no sé, pero bueno, yo les he visto a Utebo, que admiro cómo juegan al fútbol, sobre todo allí, y en Beasain aquí han ganado, han sacado 6 puntos con muy poco, ¿no? Pero bueno, algún otro dirá que a nosotros nos ha pasado, esto es fútbol, pero bueno, tengo la sensación de que hoy la gente de Urritxe ha ido orgullosa de su equipo, que hoy hay muchas cosas positivas y que hoy hemos reiniciado un camino que nos pueda valer y muchísimo, nos pueda valer y muchísimo. Y no podría hacer aquí ahora uno de Mourinho, de nombrar a todos, no lo voy a hacer, pero ya estoy hasta el puto gorro, hasta el gorro, que en todas las jugadas donde nosotros tenemos balón, nos han expulsado 2 jugadores, nos han sacado 3 amarillas cuando nosotros tenemos el balón. He felicitado al árbitro y al lineal de allí. Ostras, pero la de nuestro lado parecía que había venido un acto militar, no un acto deportivo. Y ya estoy hasta el gorro. Luego piden respeto. Que si tienen familias, como si nosotros tuviéramos familias. Me cago en 10, que vienes a un acto deportivo y no a un acto militar. Para eso hay otras opciones.